Zerlekuetan zeuden egitarauak adierazten duen bezala, lehendabizi Zarautz abesbatzak egingo du emanaldia. Beraiekin egongo dira baita ere arrobiko abeslariak, gaztetxoak, eta baita 40 urte hauetan abesbatzan barne kantuan ibili diren hainbat abeslari ere. Jarraian, musika bandaren txanda helduko da. Euren lekuak hartu eta euren abestitxoak prestatu dituztenak eskainiko dizkigute eta bukatzeko 3. atalean bai abesbatza eta bai banda elkarrekin beste pare bat abesti eskainiaz emango diote agurra gaurko jaialdi honi. Beraz, lehendabizi Zarautz abesbatza dugunez gogora dezagun. Zarautz abesbatza 1983 urtean Inaxio Lertxundi zinegotziaren enpeinuarekin eta Joakin Iruretagoienaren zuzendaritzapean sortu zen. Garai hartan herriko abesbatza batean abestea aukera ezin hobea zen. Gazte asko izena eman zuten eta azaroaren lehen astean entzeguetan hasi ziren. Joakin Iruretagoienak 12 urtetan lan bikaina egin ondoren, Jaione Eskuderoren eskuetan utzi zuen abesbatza. 40 urte hauetan, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo kantuan aritu dira. Israelen, Alemanian, Italian, Suitzan, Pragan, Argentinan eta beste zeinbat lurraldeetan. Zarautz abesbatzak herriko hainbat pertsonai eta musikarien lanak eta biografiak ezagutzera eman ditu. Urte guzti hauetan. Hala nola, Francisco Escudero, Angel Ilarramendi, Iñaki Izmendi Bazarri, Angel Urzelai, Juan Jose Garmendia, Imanol Urbieta eta Salvatore Michelena, beste batzuren artean. Zarauzko eta kanpoko hainbat kultur talde eta musikariekin elkarlanak bultzatzen ditu. Eskola ere sortu zuten 1986 urtean, Zarautz txiki izenarekin. Gaur, Zarazte abesbatza dena, Zarautz gazte eta txinpirin abesbatza. Egun, 52 abeslariek osatzen dute Zarautz abesbatza. Zorionak 40 urte bizirik irauteagatik eta jarrai dezala bizirik urte askotan. Beraz, txalo batekin, eman diezaiun ongietorria Zarautz abesbatzari. Zorionak!
Jendea biltzeitu kantatzean, gogoa
merezitako txaloa zalantzarik gabe, emanaldia ederra izan baita, zoriona 40 urte egiteagatik eta bereziki gaur hemen ematen ari zareten jaialdi honegatik. Ikusi dituzue, abesbatzakoaz gain, gaztetxoak ere hor daudela, etorkizuneko abeslaria beraiek izango dira, eta lehen ibilitako batzuk ere hemen kantuan izan dira, horiek ziur jaionek gustora hartuko dituela, nahi duenean, edonork bertaratu eta taldearekin berriro Zarautz abesbatzan kantuan ibiltzeko. Gure bigarren atalera pasako gara orain, eta Zarauzko musika bandaren txanda heltzen zaigu. Beraiek esertzen joaten diren bitartean, gogora dezagun pixka bat musika banda honen historia. 4 hamarkadako ibilbidearen ondoren aurkezten zaizue, hemen eta orain Zarauzko musika banda. Musika banda hau 80ko hamarkadan sortu zen, besteak beste kultura batzordeko Inexio Lertxundik eta orduko Imanol Murua alkateak bultzatuta. Aipatu eta eskertzekoak dira, ideia hori izan eta aurrera eramateko agertu zuten borondatea eta dedikazioa. Bandaren zuzendaritzako egokiak izan zitezkeen artean, Jose Mari Ilizazo aukeratu zuten. Eta berak, ahalegin pertsonal handi baten ondorioz, agertu zitzaizkion ideia eta helburuekin ados zetorren, talde dinamizatzaile bat osatzea lortu zuen. Zoritxarreko patuaren ondorioz 1982an bere lana eten egin zen bere heriotz goiztiarragatik. Eta jarraitzeko ardura, Josu Izazti egungo zuzendariaren esku utzi zuen. Garai hartan, Josu 26 urte zituen eta taldeko klarinete nagusia zen. Lanarekin jarraitu ez ezik, taldearen maila ere igo egin zuen. Horren adierazgarri, Zailako lehiaketan Bizkaian, 80ko hamarkadan Euskadiko banden lehiaketa ofizialtzat hartzen zena, podiumera iristea da. Poz eta animo horiekin etorri ziren Euskal Herrian zehar mota eta maila guztietako emanaldia, Frantziara eta Italiara egindako bidaiak ere barne. Gaur egun taldeak Imanol Urbieta musika eskolako ikasleen gana jotzen du bere beharrak asetzeko eta taldea hobetzen saiatzeko. Urteroko egitarauan agertzen diren kontzertuak eskainiz, bereziki Zarautzen. Egia da ere bandako kideek ordezkatzen doazela maiz, arrazoi ulergarriengatik, ikasketak, lana, bizitza pertsonala eta bar, baina urteetako esperientzia eta beti hor egoteko konpromisoa agertzen duen talde fidel bat egonik, banda geroz eta zorrotzagoa da bere buruarekin eta ez dio bere errepertioarekin entzulegoa harritzeari utziko. Topatzen ditugu zailtasuna gainditzeko eta gure ahaleginak bideratzeko jabetzen gera eskura ditugun bitartekotaz. Eta eskertzen dugu udal korporaziotik eta bereziki kultura batzordetik jasotzen dugun ulermena eta laguntza. Gaur urte hauetan entzulegiza agertu duzuen leialtasuna eskertuz joko dugu. Bandaren ezinbesteko zati bat zarete, kontuan dugu beti. Zuek gabe, entzulegorik gabe, gure egitekoa umezurtz geratuko litzateke. Mila esker ospakizun honetan parte hartzeagatik eta ziurazki behin baino gehiagotan egin behar izan dituzuen ahaleginagatik gurekin egoteko eta elkarrekin gure zaletasun komunaz gozatzeko. Musika. Hori egingo dugu da. Goza ezagu musikarekin, Josu Izaztiren zuzendaritzapean, Zarauzko musika banda.
festa, venga la boda.